Hori da, elkarrizketa interesgarri bat aurre ikusten dugulako, miren Arzaioz, arratsaldeon. Arratsaldeon. Etxepare Institutuko zuzendaria. Zuzendari berria ez dugu esango, baina kargua urtarrilean hartuta, aurtengo kontu bat izan da. Eta ze moduzkoa izan da? Oain arte. Zer egin berrietan murgiltze hori? Bueno, erronka bat berez, baina oain arte ondo junda. Oain arte ondo junda. Bageneukan, miren, zurekin hitz egiteko goguebe bai, izendapena eta iragarri zenuten nien, aber nola ikusten zen, Etxepare, kanpotik ibili zarelako, zure ikasketak direla eta kanpoan ibili zara, urte askotan museokin eta lotuta, eta batez be modaren inguruan, jantzien inguruan eta, aditu bazarelako, bai. Ibili zara, aratona, hitzaldiak, erakusketak eta onelako kontuekin, eta orduen etxera buelta bat izan dure bai zuretzat. Bai, aprobe bai. Eta orduen ezberdina da, segurazki zuk izango duzun begirada, zuk izango duzun esperientzia, edo beti berton egon gara non begirada hori be bai. Bueno, ez dakit zabalagoa, baina beste aldea ezagutzen dut, ez? Nolabait, ikasketa kanpoan egin ditut, nire ibilbide profesionalaren zati handi bat baita ere kanpoan egin dut. Eta, horrek ematen dizu aukera, zure herria beste aldetik ikusteko, eta, zenbait hausnarketa agian hemen ez dituzunak egiten, horiek ere egiteko, zure buruari buruz, zure herriari buruz, eta, oso aberasgarria da berez. Esperientzia. Kanpora begira, eta zeure berbak dira, azken aldizen elkarrizketak emoten masabiltzelako animatu zara, postu hartu eta elkarrizketak emoten, besteak beste, berrian irakurri zaitugulako, Euskadi Irratian be elkarrizketa luza bat egin zenuten aurrekoen, eta esaten zenuen, honek ateak zabaltzen dituelako, hemen lanien gabiltz, sortzaileentzat kasu honetan, atzerri irateratzie, atiek zabaltzie da, eta lanerako aukerak eskaintzie da. Kasu honetan, Etxepareren helburua izan da, euskara sustatzea, euskal kultura sustatzea, eta alde horretatik ikusita. Baina edozein entzat da, ez da? Apurtxu bet ikustie mugaz kanpo, ibili zaralako beti euskal kulturarekin lotuta bai, Valentzian aditua zaren momentutik. Ni nire baitan behintzat beti izan dut nolabaiteko sentsazioa edo ez dakit nahia behintzat nire ibilbide profesionalaren bitartez eta nire ikerketen bitartez eta erakusketen bitartez herrigintzan ere aritzearena, ez? Valentziaga euskalduna zela eta beak izan zuen izugarrizko eragina bere garaian eta ondorengoengan. Hortan aritzea nire ustez behintzat edo nire baitan herrigintzan nenbilera pentsatzen duen eta hortarako kanpoan aritu naiz denbora askoan, ez? Orduan bai, alde batetik erronka berria da, baina bestetik sentitzen dut uztartzen diala, ez? Momentu hontan eta erakunde hontan eta postu hontan zehazki, nire ibilbidean egin ditudan hainbat gauza, ez? Bai, akademikoki, profesionalki, personalki, nire bizitzaren gauza asko uztartzen dira. Erregintzarekin lotuta esabiltzea alako esaten, gogoratu behar dugu, etxien ez dakienaren Valentziaga museoko arduradun be egon zinela, eta kanpuen esan dugu moduan hainbat museotan, modan, jantzietan aditua izan da, honek emoten duelako ez dakiz zer, baina ez, erregintzarekin lotuta, askotan generoa ikuspegitik be bai, bizimodu bat erakusten dutelako jantziek atzien be bai, eta horren inguruko ikerketak begiten egon zara epeka, orduen historia aldetik eta guztia oso lotuta egon daiteke be bai, orain datorkizun erronka barrirako be bai. Ni gala ikusten dut behintzat. Hau da, ni kultur profesional bat bezala ulertzen den ere burua, nik historia ikasi nuen, egia da gero aldi baten edo nire bizitzaren urte batzutan nazioarteko harremanetan ere aritu nitzala eta politikan ikerketa aldetik nahi dut esan, unibertsitatean baitan, nazioartean baita ere, baina gero historiaren barnean, jantziaren edo modaren historiaren espezializatzea hautatu nuen, pentsatzen dutelako beste adierazgarri kulturat bat dela, eta gainera ere hor badaude beste lotura oso interesgarriak, moda eta politika, moda eta identidadea, ez? Eta, hortan aritu naiz, eta zehazki, euskal sortzaile baten inguruan ikerketa egiten nazioartean, beraz. Bai, badago hor Etxeparen gauza asko nire baitan. Etxepare kontutan izan da, agian identidadea izango litzatekelako bai etiketa, hori delako helburua esaten dugunien, bitu ez dugu euki denporarik aurretik berba egiteko eta neure errua izan da oso berandu bilena izelako, baina euskera eta euskal kultura zabaltzie, hori oso zabala da. Oso zabala, zero. Hori oso zabala da, horrek gauza osonak ditu, gauza asko sartzen direlako, guztiok identifikatzen garelako eta sar gaitezkelako,
Baina gero hori konkretatzie oso zaila da. Konkretatze lan horretan ibili dela orain arte, institutua berria da, danok gogoratzen dugu Sorrera, 6 urte, martxan jarri zela. Orain arteko lana zein izan da, zerekin aurkitu zara, orain momentu baten esan duzulako beste fase batera pasatzeko momentua bebadala. Bai, bueno, eske erakunde gaztea da berez, ez? Eta orain arte, gure aurrekoek edo nire aurrekoek, bai aizpeak, goenak eta bai Marijo Laziregik, oso oinarri sendoak ezarri dituzte. Egia da, ematen dula, instituto bat edo horrelako erakunde bat martxan jartzea, ez da inundik inora ere erreza, ez? Gauza horiek zehaztea izugarrizko lan zaila da. Orduan, oinarriak jarrita daude eta oso ondo jarrita daude, sendo daude. Eta orain gu pentsatzen dugu hazkundea tokatzen dela. Hazkunde kualitatiboa deitzen diogu, erritmo berean ezin dugulako hasi, hau da, 6 urtean dago ematen da fase espansibo bat, ez? Dana martxan jartzen da. Etxepare leku askotara iristen da. Hemen. Eta arlo disiplina askokin egiten dugu lan, eta gauza asko martxan jarri dira 6 urte hauetan. Eta orain egin behar duguna, da, hasi, baina era kualitatibo baten. Martxan jarrita dauden gauzek indartzen eta helburuak ezartzen horreri guztiari, sekulako lana da hor, koordinazio lana. Ez gira aspertuko. Esan duzulako erronketako asko, erronka nagusia esartzea oso zaila dalako bai, honelako kontuetan, eta momentu batzuetan hazkundea esaten zabiltzen nien, eta era kualitatiboen gauza askori buruz berbetan gabiltzelako, prestigio eman kulturari, prestigio eman hizkuntzari esate baterako unibertsitateak aipatu dituzulako aurretipe bai, hori niri oso interesgarria iruditzen zait, pertsonalki, prestigio hori ez da, kanpuen ze irudi eman nahi dugun eta zer daukagun. Hori da, dakizunez dauzkau bi arlo nagusi bat, da euskararen sustapena eta edapena, eta beste kulturaren sustapena eta edapena, hori den zabalakin ez. Eta euskararen kasuan, orain arte definitu eta planifikatu egin den estrategia izan da prestigiatze estrategia bat. Hau da, euskararen irakaskuntza munduan zehar sakabanatuta dauden unibertsitate eta goi mailako erakundeetan kokatzea hain zuzen ere. Hor bai dago, horrela ulertu izan da, eta nik ere horrela ulertzen dut, ez? Prestigiatze horren, ezakit, muina, ez? Eta hor badaukagu guk irakurlego sare bat, 32 irakurle dauzkagu, 32 nazioarteko unibertsitateetan, beste 8 katedra baita ere, eta horiek ere, nahi dut esan hortan ere, hazkunderako asmoa badaukagu, ez? Eta unibertsitate gehiagokin harremanetan gaude, eta aukera berriak irekitzeko asmoakin gaude. Eta oso ondo planifikatutako eta garatutako estrategia daura. Euskararen sustapenean baita ere, orain arte abek egin duen lan bat guk hartuko dugu, hemendikan aurrera, horrela erabaki izan sailaren, hau da, kultura eta hizkuntza politikarako sailaren baitan, hau da, Euskara munduan izena duen programa bat, munduko euskal etxeetan euskararen irakaskuntza kudeatzen duen programa bat da, eta hori guk hartuko dugu hemendikan aurrera, dagoen bezala, eta gure egingo dugu, eta hori ere hazteko asmoa dago, ez. Orduan, bai, prestigiatze estrategia hori batez ere gure hizkuntzaren kasuan ezinbestekoa da, eta horri ekingo diogu, bai. Gure hizkuntzak ematen digulako kultur izaera garrantzitsua bai, munduaren aurrien euskaldunak euskararekin ere hor... Gure ekarpen handienetariko bat mundu hontan gure hizkuntza da. Orduan, ezinbestekoa da, gure kulturaren oinarria da. Esaten zabiltzen nien Euskal Etxeek, irakurleko taldiek eta bar, hor sekulako sarie dagoelako bai zuen institutuaren barruan edatu duzuen sare hori, lortu beharreko harremanak esango dugu oinarriarekin, sortzaileekin, sortzaile honenak aukeratu, embajadore lanak egingo dituztenak aukeratu hemetik kanpo, eta gero badituzue bai sareak beste institutu batzuekin zuen lana egiten duten antzekoekin, hau azkenien sare bat dalako, eta esaten duzu, dana da sarie, eta esaten duzu baliagarria izan daitekela institutuaren bitartez, sortzaile horiek nolabaiteko ofizialtasun batekin dabiltzalako bai munduen. Bai, gu bi eratara egiten dugu lan, ez? Sortzaileekin banaka, kultur sortzaileekin banaka. Alde batetikan, nazioarteko eragileak identifikatu egiten ditugu interesgarriak iruditzen zaizkigun eragile horiek identifikatu behaiekin harremanetan jarri, eta saiatzen gea euskal leihoak, deitzen diogun horri, bermatzen, adibidez, jaialdi handietan, museo handietan, hau da, nazioarteko erakunde kultural interesgarrienetan, euskal leiho horiek bermatzen, hau da, gure sortzaileen lana horietan txertatzen nola baitez. Eta bestetik sortzaileekin zuzenean egiten degulan, behaiekin hitz egiten saiatzen gea,
hau berez erronka da, oso anitza delako, musika, daukagu musika, literatura, dantza, antzerkia, arte plastikoak, diseinua, hor dauzkagu, behira ze disiplina anitzez. Eta gero, horietako bakoitza ere ezberdinean antolatzen da baita ere, ez? Nola identifikatu interlokutorea egokiak elkarte, eraginkor batean, behaiekin harreman hori ukiteko, eta ondo ulertzeko, zeintzuk dira behaien nahiak, ardurak, zalantzak, edo, ez? Guzti hori ondo ulertu behar da gero behaiei bide hortan laguntzeko eta bide berriak egiten laguntzeko, ez? Hoietako jende asko, jende oso potente daukagu herri honetan, eta hoietako jende asko etortzen zaigu proiektu oso definituekin, behaiek ere bideak eginda, harremanak eginda, eta bes bila etortzen dira, dudarik gabe ni ere horrela ibilia izan naiz, eta badakit ez dela gauza bera erakunde batekin jutea, edo zu bakarrikan sortzaile, freelance bezala jutea, hori alde handia dago. Orduan batzutan behiek lan eta importantena egiten dute eta gure babesa eskatzen dute, beste batzutan guk ere laguntzen dugu harreman horiek egiten, ez? Orduan, ibili behar geha hor, etengabe entzuten, etengabe begiratzen eta etengabe harreman berriak sortzen. Hori da, berbetan zabiltz eta 24 orduko lana dalako, nahi bazuzuk zu atxedenik hartzen, zehaztu egin behar direlako, bakoitzak era batera uler ditzaken gauzak direlako azken batien. Kultur industria agian, esaten gabiltzelako, bai, antzerkia, literatura, zinea, esaten egon garana, moda kasu honetan, gauza asko izan daitezke, baina gero kulturra adierazpenak leku askotan egon daitezke, bai? Hori banak zehaztu behar da, eta forma eman eta bide berriak egin. Hor ere ikusten dugu arazo bat, hau da, gure xede, gure legeak esaten du bezala, ez? Xede nagusia eta da, helburu oso handia da, gure herriaren irudiona munduan zehar proiektatzea, gure kulturaren bitartez. Hori oso bizio handia da, ez? Helburu handia. Eta batzutan ikusten dugu nola hain zatituta daukagun gure egitasmoa eta hain era arloz, sektore, disiplinaz egiten dugun lan, gure herri proiektzio hori, herri bezala proiektatzea, batzutan ez zaigu erresa izaten, ez? Orduan, bai, ikusgaitasuna hortan ere hasi behar dugula, identifikatu dugu, eta hortarako behar dugula nolabait egitasmo handiak edo produkzio handiak edo jaialdi handietan herri bezala, guk desenbarkoa deitzen diogu hori, ez? Antolatzea, ez? Gero gure, azkenean hori gauzatzeko gure sortzaileak izango dira, ez? Baina gu herri bezala aurkeztu behar dugu gure burua zenbait toki estrategikotan. Eta hori beste erronka bat da berez. Bai, momentu baten egunkariko titularra hori zalako bai, oso fragmentatuta gauz, nola erakutsi osotasunean zer garen edo zer egiten dugun, jaialdi handiak, feriak, lekuak identifikatu zuek erakunde moduan identifikatzeko errazago dituzuena sortzaile paino, eta esaten zabiltzana azkunde horretan sortzaileen sare hori ere aztei nahi duzue, interlokuzio egoki hori sekulako lana dauka horrepe bai, interlokutoreak bilatu. Lan bat da, berez. Lana da, lana, hori, maiuskulas, lana, hau da egiteko, Eta esaten gabiltzena fragmentazio hori nolabaiteko osotasunean erakutsi kanpuen, horretarako noski, etxien, barruen, erakundien arteko elkarlana ezinbesteko izango da, eta kanpora begira beste erakunde arteko elkarlana bai. Gure arteko elkarlanarena beste helburu nagusi bat guretzat hurrengo urtetarako. Hau da, gure kulturan, ez, eta berriro aipatzen dugun kultura hortan auzolana hain ezinbestekoa dena, erakunden artean ere egiteko kapazitatea aber daukagun, ez, ea daukagun. Hori, batez ere, guk herria proiektatu nahi dugu, ez da gobernu egitasmo bakarrekan, ez? Eta herri ikuspegi batetik hori behar den bezala eta eraginkorrean egiteko eta adostuan egiteko beste erakunde batzuekin elkarlanean aritzea ezinbestekoa da. Eta hortarako, guztiok badakizkigu zeintzuk dian erakunde nagusiak, batez ere publikoak, aldundiak, udaletxeak, eta, baina hortaz aparte badaude beste erakunde publiko eta pribatu batzuk herri honetan gurekin lan hori egin dezaketena. Orduan, hori da beste helburu potolo bat, sortzaileekin interlokuzioa beste bat da, eta gure beste erakundeekin elkarlanarena beste da. Bitan hasi geha, ja. Adarrak hasi datzuz, urteten leku eratara. Lau hilabete hauetan hasi geha, eta gauza, pentsatzen dugu gauza, daueneko bide asko eta bide berri asko jarrita dauzkagula, eta hor dago, ez, garatzeko nahi aina. Eta zergaiti da hau guztia garrantzitsua? Miren, hau galdetzen dizuten nien, edo zuk estaio baten kafe bat hartuten lagunekin zauzen nien, eta ez partidetan, diru partidetan eta presupuestuetan kulturari kendu zaio.
beti dalako hor, eta bestatutan zaten da, galdetuta, zu izango bazina munduko agintari ez egingo zenduke, kultura indartu. Hori indartuta sortzen dalako lako sare bat, eta lako honetatik negozio handia ere egin daitekelako, epe luzera be bai. Hor bi alderdi daude, ez? Alde batetik herri ikuspegi batetik kultura gabe ez da herririk. Eta gure kasuan hori era nabarmenagoan esan genezake, ez? Kulturari gabe lurra baino ez daukagu herririk. Eta bestalde, gure kultur profesionalak dira. Kultur eta sorberi industriak hor daude. Eta garapen ekonomikorako ez dakit ikuspegi batetik ezinbestekoa da baita ere gure herri honentzat. Orduan, daude ez dimensio asko guk egiten dugun eginkizun hortan. Badau baliabiderik, badakigulako non gauden, Euskaldunak gara, gure hizkuntza daukagu esaten gabiltz, gure kultura, antxinati datorrena gainera, oso sustraituta dagoena, oso aberatsa dana, hain herri txikiz eitzen da, baina esate baterako, herri bat gara, baina estatu bako herri bat esate baterako, badau baliabideek hau guztiak kudeatzeko ez izan da horrelako makinaria bat? Bai, baliabide badauzkagu. Niri ez zaizkit sekula nahiko irudituko. Baina hori bakoitza badauka bere sentsibilidade, bere harrikada eta bere lehentasunak, ez. Baina baliabideak badauzkagu institutua erakundea eratu egin zen, sortu egin zen, eta horrek esan nahi du, norbaitek betxatu zuela, ez, lehentasun bat zela gu nazioartean herri bezala proiektatzea eta gure kultura sustatzea eta proiektatzea. Eta baliabideak, guk gehiago nahiko genituzke, dudarik gabe. Eta hortan, hazkunde hortan, hori ere bidean dago. Baliabide gehiago eskatuko ditugu, ez dakigu zenbat lortuko dugun, baina hortarako ere ez bakarrik gobernuaren baitan, baizik eta beste erakunde batzuekin elkarlanean, edo elkarlanaz aritzen geanean, ez da bakarrik simbolikoa, baizik eta ez, baliabideak ere hortartean daude. Eta beste erakunde pribatuekin elkarlanaz aritzen geanean, baita ere, konpromesu hori baliabidekin ere gauzatu egiten da. Orduan, saiatuko gea, baliabide gehiago lortzen, eta hortarako ondo egin behar da lan asko egin behar da, ondo egin, bide berriak ireki eta frogatu, ez? Etengabe hori da kulturan edozein proiektu kulturalean beti ematen du gehiago justifikatu egin behar dugula egiten dugun lana. Nola ohituta gaude, berdin jarraituko dugu. Lan asko egiteko gogo hori, oso izan daiteke bai, eta gogo hori erakutsi duzue. Hiru lehentasun fase berri honetan edo inflexio puntu bat orain arte oinarriak jarri ditu Etxeparek. Dano galdetzen genuelako hasieran, hau zertarako da? Hitzaldi bat emoteko idazle batek kanpoen oinarriak jarrita daudelako, ez hau egitasmo zabal bata, pertainera epe luzera ekarriko dituena fruituak, gure sortzaileentzat izan daitekeena beste baliabide bat esan duguna hain herri txikia izan da, beste ate asko zabaldu daitezkelako, eta esaten gabiltz lehentasuna jarri dituzuenak kultur diplomazia, apurtxuet horretan egon garia erakunde moduen. Lehen aipatu duzu, bagaudela zenbait nazioarteko forotan eta saretan. Kultur diplomazia da gure hildo nagusietako bat horren bitartez behintzat beste herri batzuekin harreman zuzenak ezarriko ditugulako eta ahots propioekin egongo gehalako herri bezala zenbait forotan eta saretan. Adibidez, EUNIC deitzen den sare baten baitan kide gea. EUNIC da Europear Batasunean mailan gaude behintzat Instituto Kultural Nazionalen kluster bat. Hor daude danak, danak, Europako danak kasu honetan. Eta hor, Flandria eta Baloniarekin batera, gugea estatu bat ordezkatzen ez duen institutu bakarra, erakunde bakarra, eta hori, izugarrizko lorpena de berez, hori ni etorri horretik lortutako lorpena da, 2015an gauzatu zen, eta oain gabiltza gure posizioa edo gure ekidetza hori sendotzen horren baitan. Harremanak sendotzen, behaiek antolatzen dituzten, hor daude bi dimensio baita ere, sare horietan, alde batetik da harremana, eta lan diplomatikoa, nahi baldin badezu, eta bestalde dago, behaiek adibidez EUNICek badu bere programazio propioa, bere funtsa propioak ditu, eta programazio hortan. Ezagutza, bizibilidade hori. Bai, baina gure sortzaileak hor ere txertatzeko aukera badaukagu, izugarrizko programazio aberatsa da, eta aukera gehiago, bai funtsak lortzeko, bai aukerak lortzeko, foro oso interesgarria dira. Beraz, eta oin gaude, hori Europear mailan gaude, gero badago EUNIC globala deitzen den erakunde
orokorrago edo handiagoa, horren gainetik handagona, eta orain gaude lanean horrere kide bezala hartzeko. Orduan, hori da beste moduko, hori da kultur diplomazia. Esan duguna, lehentasunen artean kultur diplomazia berbetan gabiltzena, euskal kulturaren sustapena eta euskararen irakaskuntza dagoelako, gure hizkuntza bultzatu, esan dugu, proiektu handiagoak bebai egin, beste dimentsio bat emango diotenak Euskal Herrian sortzen den lan horri, era positibo baten, gure hizkuntzaren, gure kulturaren bitartez herriaren irudi hori egiteko kanpuen bebai. Hau izan daitekelako joan etorriko gauza bat, ezta? Hau, kanpuen ondo erakutsita, badakarrelako barrura bebai, eta sare hori lortu behar dalako. Bai, konturatu geha, jende askoko haindikan ez duela ondo ezagutzen Etxeparek zer egiten duen. Orduan, hortan ere badugu erronka bat, eta batzutan, zenbat bider gertatzen da, ez? Kanpoan behar dezu zerbait oso ondo, gero etxean ulertzeko zer egiten dezunez. Hori guzti gertatu zaigu eta hortan ere agian lortuko dugu. Etxera huelta hona, izan da? Bai. Pozik zauz? Bai, kanpon oso ondo boten dalako, Kanpon oso ondo boten da, baina, bueno, egoera perfektua ez da, sekola ematen ez da. Orduan, hoi nahiko perfektua nago, egia esan lanak asko behartzen nagoelako, gaitulako, ez ni bakarrekan, nire lankidea baita ere munduan zehar ibiltzen eta ni hor beti nabil gustora. Euskal Herria buruz eta askotan galdetu dizutlako eta galdetzeko edalako, kanpuen horren beste denpora egon eta gero, zer dakite Euskaldunei buruz? Pentsatzen duguna baino gehiago. Bilakaera interesgarria izan da, ni 1988an irten nintzen lehenengoz, urte asko nibili nintzen gero etorri, gero junda, gero etorri. Eta bidai hortan ikusi dut izugarrizko bilakaera interesgarriak guganako, gure irudiarekiko. Eta dudarik gabe, guk bizi izan dugun egoera politikoak nolabait distorsionatu egin du gure kulturaren irudi hori munduan, baino bai sentitu dutela nolabaiteko miresmena, ezagutza, gure kulturaren, gure hizkuntzarena, gure tradizioarekin daukagun harreman berezi horrena, hori bai sentitu dutela. Baino bai oain ikusten dutena aldaketa bat, hau da, kulturan interesa handia duen herri bat bezala ikusten gaituena, eta agian herri sortzaile bat bezala ere ikusten hasi gaituela baita ere. Eta hori izugarrizko salto kualitatiboa iruditzen. Honekin lotuta, gainera amaitzaldera, 2016ko hainbat proiektuk segida izango dutela iragarri delako, orain oso gitxi, aztiongo albiztia da dauroko aztekoa, ikusi zintugun bertan bebai, horrek ere lagunduko zuen. Bai. Guk ja, Etxeparek dagoeneko, 2016akin kudeatu zituen zenbait proiektu, hoiei jarraipena emango diegu, eta beste 2 edo 3 hor gaude hartuko ditugu eta jarraipena emango diegu gustu handiz gainera. Donostia 2016a izan du izugarrizko nazioarteko proiektzioa, beraz logikoa denez guk jarraipena emango diegu hoietako zenbaitei bai. Esan duzu, erronken artean ondo asmatzea izango dela, zer egin nahi dan, ze interlokutorerekin, ze asmo duten sortzaile horiek, hori sekuleko lana izango da, baina ja lanean hasita zaudetela esan da sorterik onena lan horretan, lana oso politxe delako. Ederra da, lana berez ederra da, proiektua oso ederra da. Non-stop, baina oso ederra da. Baina, hortara ohituta gaude. Ederto, ez dut esango behar bazun idazkariren bat deitzeko niri, oso gustora esungo nintzelako, baina sorterik onena, miren, hasi barri duzun bide honetan, ia noraino, eramaten zaituen bebai Etxepare Institutoan, eta jarraituko dugu, adi-adi zer egiten duzuen, interesgarria etorrelako fase barri hau etegia da, hasieran oinarriak jarri behar direla gauza guztiei, baina 6 urte eta gero, azten badan horrelako mugimenduak eta hazkunde hau, esan duguna, kualitatibo oso berba ederra dalako bebai, kuantitatiboak merezi du baina kualitatiboak bebai, ia sortie dauen, honetan guztian. Hortan ibiliko, ja. Eta mila esker etortziarren. Eskerrik asko zuen, da horren arte. Urrengor arte.